Txorituak kaiolan. Urtarrilaren 26 da, aurpegi hau eta ahots hau ezagutzen dituzuen, denbora luzean, emanaldi unen gidaria izan baitan, Guillaume Irigoyen lankideak erretiroa hartu du duela zenbait egun, oporrak hartu dituzu, egunon zuri Guillaume? Bezirri parte hon. Zer diozu? Ongi, mil esker. Egun hauek, beraz, lehenik oporrak eta orain erretiroa harturik, hainbertze urten buruan, zer eginen duzu orain? Bestek egiten duten gauza bera, erretretan sartzen dielarik, gauza iniz bada gihilaturik olakoetan, pentsatzen baitugu erretretan egitea, etxeaz, etxekoetaz okupatzia, hori importanta da, zeren gure lanean batzutan etxetik ez dute gain urrun, bena berant, goizik, partitzen goizik eta berant sartzen, behaz, guai normala da, behar da, izultzea eskainia izan zaigun laguntza alde batetik, eta giokusiko, nire ideia da ere formatzea, pixka bat, nahiz adin kanoniko bat ukan, beti ordu da gauzen ikasteko eta beharrezkoa ere ispiritiaren ibila azteko, baita ere gorputza, zeren biak behar baitira omen hori da eman dauten kontseilua erretiroaren zat, bai gorputza, bai ispiritia ibila aztea, behaz hortan aplikatuko naiz. Baina zu hortan zara gisa duziz, Orain artere, egia da, iduriz padure ez gira eta beti geldirik egon, eta bena beste gisa bat ez, bertzen dut erretiruan, leheni markak behar dira hartu eta kosiko. Hemendik urte bat erren dut egiazki. Bi pastoral eta azken hunekin bi maskarada azken 12 urte hauetan, halaike bildua gaina nunbait beharko dute hustu eta segurenik ere hautatuko dute hemen bezala Baionako portua. Gure etxean gara hemen, Euskal Telebistan, iparraldearen orena emankizunean, 1983tik zuzendu duzu emanaldi hau, zer da zuretzat iparraldearen orena, saio bat, etxe bat, lurralde bat? Hori da, iparraldea manera uziz, lurralde bat eta etxe bat ere, ni txartu nintzalarik azteraritzan zen nolazbait nire lurraldearen ezagutzeko ere, eta egia da, beti zerbait ikasi dutala 26 urtez, hori. Gero izan da ere Euskal Telebistan sartzean etako zen ni abertzaleaniz gaztetarik eta gure garaian baziren zumait lema geroa gure gain adibidez, asko belaunaldi bultzatu dituenak hainbat gauzetan, laborantxan, politikan, ekonomian, kulturan, denetan. Eraikitzen, nolazbait, iparralde hau, zeren gu gaztetan ginelaik iparraldea Parisea txozen edo Parise unaratxo, ez dakit, biziki unarat, izateko bestaldea jaso eta guk nahi ginoen beste norapait soin, behar da goa onburia lehenik, eta hortan abiatu ginen bakotxak molde kolektiboan, bakotxak bere esperientziarekin eta horrela, eta helburua zen, gauza estrategiko batzuetan presenti zaitia eta enetzat hori ere zen iparraldearen ordenaren bultzatzea eta Euskal Telebistan sartzea, pentsatzen orduko telebista eskaraz ez baitzen egiten, bistan dena baginuen Maite Barnetxen eta beraz Maite Barnetxek egin zuen lan handi hori eta hor etortzen zen Euskal Telebista hegoaldetik eta eskoraz osoki, eta hori erronka bat zen, eta xantza okan nuen nik hortan sartzeko eta ideia horrekin ere sartu nintzen. Eta gio, izan da ere molde bat jenden ezagutzeko, eta hori beti plazer bada, lekuen ezagutzeko. Gainerat, telebistak irudia ere dakar, dakigun bezala, eta ez badugu beti gurea hortan maite ere, dena den irudiak ere beste perspektibat ekartzen du, beste herriaren edo lekuen ikusteko beste molde bat, eta jendeak ere mintzatzea goxoki gauza batzuetaz edo bestetaz. Egia da, eskolaz ari zilerarik, frantsesaren desberdinki, nola eskola den familiako eta hizkuntza bat, egia da, ere aldatzen ari dela hori benan momentu horietan eta oraino gure belaunaldietan iziarriko hurbiltasuna ekartzen du eskolak eta iduridu etxen bezala zirela, eskolaz hasten zirelarik norbaitekin eta hori ere behar bada bilatu dutan gauza bada eta hori da ere iparraldearen horrena enetzat.
eta segitzen dugu hemen solasean Guillaume Irigoyen gure lankide izan denarekin, erretirua harturik orain, oporrak dituzu, Guillaume, eta urte hauetan erreportaiak egin dituzu ehunka, milaka behar bada, zoin dira ez dakit gogoan dituzun oroitzapenik oberenak, gehien gustatu zaizkizun gaiak behar bada, eta oroitzapenik gogorren edo bortitzena? Gogorreta ikasiko dira, izan ditugu momentu gogorrak iparraldean eta egia da kamera batekin joaitia horren erdirat ez da beti erresa izan. Usteot azken garaietan ere txaleko horiekin eta historio ez hemen, baina urguna bordelen eta antipaisen eta kazetariek bizi izan dituztela momentu bortitzak. Hemen ere manifestaldi bortitzak izan dira eta adibidez Europako herrien gailurra izan zelarik eta gogoratu behar dugu momentu hartan Radio Eskadi eta Eskadi irratiaren egoitza herria izan zela, zu ere antzinen. Beraz, momentu gogorra dira eta manifestaldi gogorrak izan ziren orduan. Horiek izan dira, baina izan dira ere hemen iparraldean alaike komunitate aski, eskal komunitate aski tipia dugu eta denek elgar zautzen dugu eta gainerat bortxaz ibiltzen zirelarik egun guziz iparraldean zehar eta gertatzen zauzkitzu adiskide batzu edo ere harrapatuak izaitiak edo familiakoak. Bi aldiz ene anaia ikusi dut preso, ez luzaz, jorgitale, eta momentu dorpeetan ere Laboantxako aferak ez dira beti goxoak izan eta horiek ere zailak izan dira bizitzeko, baina pasatzen dira. Eta gue kasuan uroski pasatu dira, beste kasua etzetan ez delarik ala izan dira beste memento gogor batzu ere, adiskide batzu zentzen direnean, eta obliate bat zirelarik berriaren emaitea, hori ere gertatu zait bi aldiz, eta zinez dorpea da. Baina izan dira ere beste momentu goxoak, nola askurri ekartzen dutenak, ikustearekin herri hau nola zen gure garaian, ze asmo ginuen, eta ze gertatu den geroztik, eta zinez momentu iziarri ederrak bizi izan ditugu. Nik bat bizi izan dut, beti ene familiari lotua da, ene alaba joan zelarik lehen aldikotz eta behaz txapelketako finalerat, bertsu txapelketako finalerat, 18 urtez petikakoetan. Lehen aldikotz ikusi nuen hor, taulada gainen berean, 7 provinzietako 14 gazte bertsutan elgarrekin. Hori guk izan dena ikastolen alde eta borgatu gira, hortan zarri ditugu haurrak eta bultzatu gauzak, baina alaike dudabat izaiten alda, gu nahi dugun eredu horrek funtzionatzen ote dia. Eta hor bazen froga funtzionatzen du. Eta intzutea 14 gazte haur bertsutan, bakotxak bere eskualkian, xibiletarrak noski, xibiletarrez, baxinafartarrez, bizkaitarrez, ebe hor egiten duzu, zerbait arrazoin inuen, nolazbait, eta hor zerbait eraikitzen ari dugu. Hori izan da memento zinez pozgarria, eta nik dakizun ezela jarreki ditut momentu horiek, eta ez bakarrik lana zelakoz, plaz jerendako ere, gauza beste hainiz bezala, egia erran. Eta gero izan da beste memento bat, hori eta zinai nukena, zen nire lehen emankizuna Siberuan egin nuena, hori zen 1993an, urrian uste dut. Orduan eta Siberuko sindikatak, herrien sindikatak, erabaki baitzuen errepikailuen emaitea Siberuan, Frantzua Daskontzen eta haren presidenta, eta galdegin zuten ETB-ri egitea emankizun berezi bat horren bultzatzeko, eta nintzen aurkezlea. Aurkezle berezia, importatua Baxenafarroatik Siberurat, eta banintuen gomitak, banintuen igortzeko beraz eta aurretik prestatu eta bideoak, eta zuzenean ari nintzen beharritako batekin. Eta ondoko gelan, bazuten telebista, eta baziren Siberoko hautetxeak eta horrein Pepe Laminan zela. Eta behaz, nik beste gelan nintzen Mauleko herriko etxean, eta aldi oro beharritako erortzen zitzautan. Hasti orduko mintzatzen, eta gainerat, uste dut ritornua ez nuela
Aginduen, behartzen bezala, eta beti lortzen zen, eta ohartu ziren, hori gertu zen 5-6 aldiz, hautetxeak ohartu ziren, eta beren jokoa zen, ikustea noiz eroriko zitzaidan beharrikoa. Bizatena, ni egin nuen ere emankizuna, eta gero kontatu zizaudaten. Aipatu baituzu Maite Barnetx eta egin diren urratsak gero Euskal Telebista eta Euskal Irratiak euskarazko edabideak edatzeko eta euskararen inguruan beti eta aipatu duzu familiako hizkuntza euskara, baina lanekoa ere bai eta bizi publikoan ere euskararekin lotzen zaitugu Guillaume, Sagarno eguna, Baionan kantuz, bertsolaritza eta seguraski hainitz ahazten ditut ere, pastorala ere, nola ez, beti euskararen inguruan, Guillaume? Bai, kazetari zirelarik bizi publikoan zerbait egiterakoan, hori da behar bada egokiena. Gero bada gustua, gustu personala, uste dut xantza okandutala, gustu horren ukaitia, kantuz hastia 14 urtetan, anaiarekin, anaiari esker gainerat, eta nik beti hortan ibili naiz dela antzerki, eta komunikaziorako gustu hori da ere, horrek du ekarri ere nolazbait nik kazetari izaitia, eta gainerat kazetari nola erran egoera ez definitu batetan, definitzen ari zen egoera batetan, zeren iparraldaren horrena, ni sartu nintzen 93an, sortu zen Bizpahiru hilabete lehenago, eta alian debuten etzelakotz, ura efer hirurat joeten zelakotz, norre behar zuten iparraldetik, eta ni xantzauka nuen erteko behar ni eta hartu ninduten, zen bezala. Eta egia da, iparraldean horrena etzen egina, eta egin da Ima Alvarez hori hortzen, ez du ahantzi behar, eta harek zuen daut dena erakatsi, nahi dut, bai editatzen, bai erreportaiak egiten, gero nik etorri nintzen ikasian nuenarekin lurraldea ezagutzen nuen puxka bat, eta Radio France Pays Basken ari zanik, eta hori ere ekarri nuen, eta behar bada ere iparraldeko ikusmolde bat, behar bada etzena orduko telebistako kanon guzietan txartzen, baina beti etortzen gira girenarekin eta ikasten dugu, eta egia da nik beti komunikaziorako, eskal komunikaziorako eta zer hori ukandutala, izan kantuaren bidez, izan antzerkiaren bidez, eta hori borobil bat da, eta baginoen beste lema bat ere gaztetan zen egin behartzela, abertzale izaitia fotoa argazkiaren dako eta iziarriuntza zela, abertzela eragin. Eta herri untan gure belaunaldiek, ondokuek, aintzinegokoek oraino gehiago, hori indute bizi guztian, eta guk ere hori bizi guztian, eta nik nire tiantua entxatu niz ekartzea kulturan, eta ara. Guillaume Irigoyen gure lankide izanarekin segitzen dugu hemen solasean, berriki erretiru hartu duzu, baina beti Bizpahiru solas egin behar baititugu Guillaume, jaso duela zenbait urtezu guzti zinuen elkargo hori sortuko zela, zeren aspaldiko aldarrikapena da, Frantziako iraultza izan zenetik, Euskal Departamendua hitzeman zen, aipatu zen, hainbat mobilizazio ikusi dugu, lurralde elkargo bereziaren alde ere bai, ondarrian elkargoa, baina zuk uste zinuen, holako gauza ikusiko zinuela kazetari gure tokitik? Edo iparraldeko biztanle bezala, edo eskualdo bezala, egia egiteko ez, nahiz sorpresa ederrak izan ditugun, hori baino lehen, baina beste gisa batez, elkargoa baino lehen izan da Eskola Herriko Laborantzia Ganbara, nun eta hain izan, hain zuzen. Nun da hori? Erakutsiko dauzut, behar ez bidea, eta hori ikusi ginuen zein dara ere behar izan zen horren egiteko eta zer eskatu zuen, izan ziren bi auzi gogor, ala ere hor ere. Elkargoarena egia da xantza bat ikaragarria izan dela, horren buru. Zeren, uste dut lehio, frantses poderaren lehio berezi batetan gertatu direla hori guziak, eta hori etzen, ez aintzinetik,
ez ondotik gertatuko. Eta egia da, suerte ikaragarria izan dela, elkargoaren sortzea, izan da ere, dudarik gabe, iparraldeko hainbat herri tipietako auzapez eta inguruko eta laguntz eta hautetxien edo kontseilarien, guk erraiten dugu bezala, indarra hortan emana, hiri handietan ere nolazbait behar ere batzuek alde egin zuten, bereziki Baionan, Donealoitzunen, Hendaian. Horrek, biztan dena, uzkalarazi zuen alderdi onerat balantza, eta egia da ez nula pentsatzen nik ikustia hori ene bizian, sinpleki erteko, zeren baitakigu Frantzian olakoa den eta ez duela onartzen berezitasunik. Eta oraino, entzun dugu azken urte honetan ere izan diren borrokak beraz eskolaren eta erakaskuntzari buruz, harri-harria da liseoko reforma bat egin, adibidez, ez kondutan hartu eta lekuko hizkuntzak eta hainbat erakasle, hainbat burraso, hainbat haur utzi ez jakinean zer bilakatzen den hautatu duten saila, nahi da saile libiduna. Guk hori gure bizian, gure enpresan olako gauza bat egin bagineza, kanporatuak gintezke. Ez podereak hori posible du. Eta egia da, xantza ikaragarria izan dela, horrelako eta proposamen bat ukaitia eta egitea. Bistan dena, ez ditu gauza guziak eta larre guziak zelai edo alor egiten, edo nola egiten da, peti gora guziak ordoki egiten, baina bide bada eta hori ukandugun hori ez daukutek entzen ahalko, behaz guri da eta iparraldeko gizarteari, hautetxier, dener da, hori biziaraztea eta hori ontzea dudarik gabe. Prezeski, Euskararen inguruan, zu baiko jote zara ze Euskara aintzinatzen ari da, behar bada egitarrek egiten dugun indarrari esker, baina lege babesik ez da hemen, eta aitortza duen ere muetan ez da beti aplikatzen koofizialtasun hori, geroari buruz, baiko Guillaume? Bata ez, hor ere basoa ez nezake erdikala dela, uste erdikala gutiago den, baina hala ere lortu dugu azken 20 urte hauetan, nik 10 urteetan entzunen nuen, hameste aldiz errandut, hainiz ez dut aments egin ere, Guillaume nahi bat duk bizian erreusitu, behar duk eskuara ahantzi. Ene biziak frogatzen du, behar ere ez nuela obeditu gauza hori, zenta ene bizi guztia eskola izan da, behaz. Eta hortatik partitzen girelarik, edo hori baino lehenago ere gauza bera baitzen, eta horren ondotik ere hainbat urtez, eta ikusten dugularik orain ala ere somat eskaradun baden, masa kritiko bat bada, eta hori geroari buruz itxaropen garria da. Bistan dena, berden boran, iparaldiak badu animaleko atraktibitatea, eta hori ari dugu pairatzen, hori drama bada, guretzat, zeren ikusten ditugu etxegintzan adibidez prezioak zeinetan diren, prezio ero batzuetan, lurra bilakatua da kasi urrea, bezik kostaldean, baina barnek alderat ere arribatzen ari den gauza bat, da kanpotik populazio bat heldu da bere, bere eta ikus moldeekin, normala, nahi dut, baina hala ere Pariseri buruz itzuliak, desourekatzen ditu, ben kostaldean behintzat, hainbat gauza eta eskualerri ari buruzkoak, eta hori biztan dena arazo nagusi bat da geroari buruz, eta horrek kezka handia sortzen dauteni, baina uste dut kezka garriat den, baina badago masa kritiko bat, masa kritiko eta gainera badugu ere gizarte zibil bat ikusi duguna hainbat aldiz mobilizatzen gauza momentu important batzuetan, uste dut alde hortatik zerbait lortu dela, eta horren beharra izanen dela, eta izango dela ere behar bat guk egiten duguna oskaz goratzea. Gazteak galdetzen zaielarik, zuek ez duzu autua, gazteak gaiten daukute, gu behar dugu kudeatu zuek sortu duzuena. Sehaskaren sortzea ez dut egan nahi errisa zela, guai kudeatzea animaleko lana da, hainbat gauza bezala.
hainbat erakunde sortu diren bezala. Eta hortako jendeak behar dira, jende formatuak, bista daukatenak geroari buruz eta historio. Baina behar dugu oska bat oraino gehiago egin, eta hortako bada lan handia, hori da uste dut dugun desafioa, itxaropentsu bai, hala bainiz sortzez, baina lan egin beharko da. Eta etxeunek Euskal Telebistak ze egiten aldu Euskarari buruz eta lujalde honi buruz? Egia da, indar handiena eskolan dela egin behar. Hori da eskolegiaren gerua eskola da. Ez bada eskolarik eskolegian, eskolegia ez da eskolegia eta izanen da beste zerbait, eta beste nunbait bezala. Ez nahi bat dugu. Eta eskolegi bat, behar da eskolan eman, behar da eskola sortu, eta ez da beldur izan behar alde hortatik, zeren eskola berez unibertso bat da, eta munduari ekartzen aldio edozein izaite, hizkuntza, eta behar bada gehiago ere, zeren anitz estudioek erraiten dute alaike eskola misterio bat dela eta behar bada hortzela beste hizkuntza baino lehen ere, horta joan gabe ere, uste dut hori dela eta Eskola Telebistak hortan duela segitu behar buru eta belarri. Korrika egiten segitu beharko da beraz, zuk egina duzu zazpigarren korrikaren kantua nahiarekin nik uste, eta elgarrekin lekukoa eraman ginuen duela urte bat, kasik, hemen Baionan. Eta horretzen iz ere lehen korriketan, ez dakit lehen ala biharrena zen, eta orduan hiriburun gau eskolan erakasten nuen, eta koldoa mesto izen iparaldeko aekaren langile bakarra. Eta bazuen Diana zahar bat, hortaz horretzen iz, usaian otoeten marketaz biziki horretzen hortaz horretzen iz, eta ereman gintuen zilo batzuen betetzerat harturik otuan lau lagun, egin gintuen egun hartan ez dakit zoma kilometra lekukoarekin, zeren etzen nehor lekukoaren emaiteko, amiku zen, lurso eskualdean, erteko nola hori ere egin dugula. Uste ez dugula beti nehortzen hangirelarik zer den korrika, baina ikaragarria da. Ikaragarria da ere hemen egin duzun lana, irakatsi daukuzuna, Guillaume, hemen urtetan zenbat grabaketa, zenbat gai, zenbat gauza, duela egun batzu, agurra egin dauzugu, hemen lankideen artean, baina segituko duzu, unat etortzen, badire hemen zure etxea da, gakoak badituzu, eta zure irudiak eta zure reportaiak hemen ditugu, eta txikitzen ditugu. 10.000 gauza baginuke errateko, 10.000 astokeria ere, ze denetik erraten baitugu bai mikroain zinean, kameren hain zinean, baina gure artean ere, eta hori gure artean gelditzuko da Guillaume. Ez da departamentutik aterako. Kantuz, ze kantu Guillaume bukatzeko? Hori da hiriburuko pastoraleko arzainen kantua, izena zuen Kaioa eta Urtsoa, Urtsoa errobin behera doana, eta Kaioa aturin kokatua dena, da hiriburuko izaera, eranezake, alde batetik, eta nerea ere puska bat bien artean zatikatua, errobitik nator, baina aturin atzeman duten ere abia, eta bien artean dutan tirabira hori entzaturiz erakustea kantu hortan, eta horrekin buratzen aldugu. Ainizatik Baionarat eskolegian barna, mil esker Guillaume, laster arte. Laster arte. She